Idatzi behar nizkizunak novela beltz bat da. Historio honetako protagonista Barbara, Argentinan dabilen aktoregai euskaldun gazte bada. Egun batean, espero ez duen argazki batekin egingo du topo, eta argazki horrek bere bizitza hankaz gora jarriko du. Barbarak bidaia bat ekingo du, bere familiaren iragana eta egiak ezagutzeko bidaia bat, baina baita ere, bere zenbait min sendatzeko bidaia bat. Ez zuen bere burua, aitaren inguruko pentsamendu anker horiei guztiei aurre egiteko gai ikusten. Eta bere bandoan kokatu zuen azkenean. Engainatuen bandoan, arnasa hartzen uzten zion bandoan. Lurretik altzatu eta gelarantz joan zen. Ez zien erreparatu, pijamatik zerion jario okastagarriari, eta egur gainean sortzen zituen orbainei. Diru zorrotik amaren argazki hartu eta erabaki zuen, ura aurkitzearekin batera, bukatuko zela sufrimendu dena. Haren babezean eraikiko zuela gotorleku berri eta asuntzi ezin bat.